kontua da, etorri ginela trenez, Donostiatik bi lagun eta Legorretatik beste bi. Bueno, trenean topo egin genuen, ia hemen ordizian. Jetxi ginen, sartu ginen tren geltokian, lauok batera, euskaraz, ba, normalen aritzen garen bezala, eta topatu genuen takila itxita, inorrez, eta ate automatikoak zabalik. Eta, bueno, ba, pasatu egin ginen. Hor, han bertan zeuden bi segurtasun zeindari eta berehala txartelak askatu zizkiguten. Orduan, bueno, bi bagen dituenok, ba, bueno, ustet eskuan genera mazkila, baina beste bik ez zituzten, eta hor nasi ziren euskaraz azalpenak ematen, ez? Eta orduan, bueno, esan behar dut, Legorretatik zetoztenak, Legorretan takila itxita egoten dala. Guk euskaraz eta beraiek ba, gazteleraz egiteko. Gu berriro euskaraz, eta orduan ja, batek erantzun zigun, estamos en España, y aquí la lengua oficial es el castellano. Orduan, bueno, orduan ja, gu garbiago genuen, euskaraz jarraitu behar genula, eta orduan hasi ginen, makinean biletak ateratzen, bueno, hasi ziren bi lagun horiek. Haiek ez ziren ikuatu biletak ateratzera, baina, bueno, euskaraz ari ziren, natural, normal, eta ja, jarrera horren aurrean, ba, bueno, ba, irutu zitzaigun gure eskubidea zela euskaraz jarraitzea. Orduan, makinean bileteak ateratzen ari ziren bitartean, euskaraz ari ginen gure artean, eta orduan, segurtasun zaindariak esan zigun, mesedez gazteleraz egiteko, berak ez zuela ulertzen, baina zan elkarrizketa gure artean. Bestela ertzaini deituko zuela. Bueno, ba, ertzaini deitzeko, guk uste genuen, ez genuela ez ertxarrik egiten ari, ez? Orduan, ertzaini deitu ziren. Ertzainak etorri ziren, eta lehenengoa, berehala lehenengoak esan zigun, ba, azaltzeko, zer gertatzen zen. Baina gazteleraz esan zigun. Ba, bueno, esan genion, mesedez euskaraz egiteko, arazoa zela euskararen erabilera, eta ez, gazteleraz egiteko. Eta gaina dokumentazioa eskatu zigun. Hasi ginen karnetak ateratzen, bueno, niri esan zidaten ez zutela behar, nahi zituzten, bileteak atera zituztenen karnetak. Eta orduan eskatu genion plaka zenbakia. Eta ez zigula emango. Gazteleraz gertatutakoa azaldu arte. Orduan, bueno, gu harrituta den. Hainbeste ertzain, ba, 7 edo 8, eta inorrez, inor, bueno, barruan zeuden 5 edo, hola, kanpoan bat zeuden gehiago. Eta orduan esan genuen, bueno, baten batek jakinko du euskeraz, ez? Hainbesteren artean, horren beste ertzain bat, urbildu zitzaigun, eta zitzaigun euskeraz. Esan ez, bai ez, arrazoi gendula, euskara hemengo hizkuntza ofiziala dela, baina mesedez gaztelera egiteko. Beste ez zutela ulertzen. Horren esan genion, baina nola. Osa, guk ezin dugu euskaraz egin, gure hizkuntza izanik. O, mesedez, ez gaitu zue behartu, gaztelera egitera. Orduan, bueno, hor jarraitu genuen eztabaidan, eta ia iritsi zen momentu bat, ba, beste ertzain bat etorri zala nahikoa zala esanez, bukatzeko, bueno, karnetak eskatu ondoren, bultatu zizkiguten, hortxe bukatu zen dena. Baina, bueno, izan zen egoera ba oso tensoa eta pixka gogorra, ez? Bueno, ez dakizu, nola bukatu daiteken, ez? Ba, bueno, eta hori izan da, eta bueno, guretzat, ba, irutzen zaigu lotxagarria, ez, ba, bueno, ba, ezin euskeraz hitz egitea, ez, bueno, hori izan da. Ez egin gehatu hemen gauza isolatua bezala, edo pixasun artean baitz egitea, izan duten salatzea eta publiko egitea. Bai, bai, irutzen zitzaigu jendea jakin behar duela, ez, eta ez dugula bildurrik izan behar, horrelako kasuetan, bai, errespetoz, gu ere, noski, baina gure eskubideak aldarrikatzea, ez? Eta bestetik, bueno, eskutitz horretan eskari batzuk egiten ditugu. Bueno, Renferi eskatzen diogu, ba, behar diren neurriak hartzeko horrelako gertaerak ez izateko. Osea, ez dugu bildurrez ibili behar, ba, trenera joaten garenean euskaraz hitz egiteko. Eta Eusko Jaurlaritzari baita behar diren legezko neurriak hartzeko horrelako gertaerak ez izateko, eta ertzantzari ere behar diren aginduak edo eskaerak edo egiteko, gu euskaraz zuzentzen bagara ertzain bati, ertzainak euskaraz egiteko, eta berak ezin badu, ba, norbait ondoko bati esateko, oi hartzuna handia izan du. Ez genuen uste, eta bueno, espero dugu zerbaitetarako balio izatea. Ba, guztion onerako izango da. Renfek bidali zu gutun bat, ezta? Bai, bidali digu, eta hementxe dauket,
Eta bueno, gutuna oso ondo idatzita dago, onartzen dute izan diren akatsak, esaten dute ba nola hemen bi hizkuntza ofizial ditugula, eta baita sortutako eragozpenak deitoratzen dituztela, rekonozitzen dute, bueno, normalizazio plana geldoa dala, baina ari direla neurriak hartzen. Eta neurrietako batzuk direla, informazio idatzia eta auskoa, megafonia zerbitzukoa, bi hizkuntzetan izatea, hori egia da. Eta bestetik esaten dute, ba, bere zerbitzuetan, ba, langile asko, ba, euskaraz ere hartatzen dutela jendea. Nik uste dut hori ez dela egia. Ez zait iruditzen langile askok bi hizkuntzetan hitz egiteko gai diren. Baina bueno, baita esan behar dut, bueno, ba nonbait sare sozialetan oihartzuna handia izan du gertaera honek eta ezagitatzu eren egun uste izan zen Renfek barkamena eskatu zigula publikoki, ez? Eta bueno, hori ba ontzat hartzen dugu, baina ba nahi duguna da neurriak, benetako neurriak hartzea. Gaur atera da berri egunkarian, kasu hau ez dela kasu bakan bat, baizik eta bueno, sobra ere jakin dugunez, ba linea honetan Irun eta Brinkola arteko linea honetan, ba badaude bereziki segurtasun zaindari pare batekin arazoak eta bueno, tira Legorretako bazte batek salatu du, ba bueno, maiz izan ditula aintzat dozena erdi bat aldiz, horrelako arazoak. Beraz, kasu honek behintzat balio badu hori konpontzeko, ez delako gauza kasualidade bat, baizik eta arazo bat dirudienez finkatuta dagoena, ba, bueno, hori azaleratzeko balio izan badu behintzat gaitzerri, ez da? Bai, ez gustora, alde hortatik gu gustora gaude, ez den uste, hainbesteko jartzen izango zuenik, eta guain ematen didazun datuak, ba zerbait gehiago adierazten du, ez? Ba, bueno, ba, kontratatzen dituzten segurtasun zaindariek ere beharko dute zerbait, ez? Jakinarazi beharko zaie, zein den hemengo egoera, eta ze portaerak izan behar dituzten jendearekin, ez? Ba, hizkuntzaren aurrean, ez? Ba, beste edozein, ba, gatazkaren aurrean bezala, ez?